Musika egitea, teorian erresa da. 7 nota uztartu behar dira. Do, re, mi, fa, sol, la, eta si. Baina begiratu. Teoria erresa izatea, baina praktikan jartzea beste gauza bada. Musika jaialdi bat egitea, teorian ere erresa da, baina lan asko du atzetik. Eta ilusio mordo bat. Iepa, bikote, zuek zehose jotzen dentien, badakizu ze nota jotzen nahi nahi zen. Zehose harrapatu dugu, ez? Bai, banei harrapatu baina zue artista zeate. Bueno, hemen daude Josu eta Ibai, Orrozko Rock Festivaleko bikide, antolatzaileak zatezuek, ezta? Bai, badakizu. Bion artean antolatzezuek dana? Ez. Herriko lagun taldetxo bat gauz horre antolatzen eta gero inguruko jendea lagunduten, bai. Zeratik, musika jotzia ez degerresa, baina olako festival bat antolatzea ere lan eukiko ik, ez da? Kriston lana, ez da? Bueno, herriko jendeak asko laguntzen du ere, bai, eta horri esker, hor gabiltza, topera. Oso ondo. Bueno, guantxe harituko gea horren arira, pulled pork pizza egiten du bitartian. Pizza saliak zatere bai? Bagara, ez? Bueno, ea rasaio dakau. Juhu! Bueno, lagunak eta Josu eta Ibai, garatuko izuen nundik noa ebiliko gehan pizza hau prestatzeko orduan. Ados? Zemuz moldatzen zatezu kaldian. Bueno, ongi? Bai. Hori gustatzen zaite, bueno esate buenak ondo ibiltzen dira, orduan gauza hona ekau. Bueno, ingo deuna da, orea prestatu. Orea prestatzeko ingo deuna da, hemen dakau, garirina, semola, gogorra eta legamia. Legamia urtuko de uretan, jarriko dugu irina eta semola, nahaztuko ditugu, eta autolisi txiki bat iten utziko dugu. Iteana da, bea hidratatu. Zeratik, enbe 20 minutu oreai egurra ematen, utziko dugu autolisi bat ordu erdikua, behin nazketa indagero, eta gero, 3 minutuan, masa preste ukiko dugu. Kusiko zuezea proposadan etxen masa iteko. Bueno, hori bat, eta gero esan dugu ingo deula pulled porken pizza. Pulled pork, hemen txedakaun, txerrilan zati bada, pork txerrila da, hori nahi du esan, eta hemen lepapeatzeko pusketa bada. Ingo deuna da hemen, baratzurila, tipula, oreganua, piperra hautza, komino eta jengibre eta eskaiakin, nasketa bat ingo dugu olioan, olio eta gatza botako dio gainetikan, eta ontzilan baita ere jarriko dugu tipula moztuta, baratzuria moztuta, eta txorrota behar bat laranjana. Hori ingo dugu, 3 ordu labian sartu. 3 ordu, orduan ateako dugu gero, xamurra geldituko da, hori ingo dugu puskatu, tiraketxuak eta atea, baina ez da moztu berbaizik eta, hola, nola xamurra ateatzean, bi sardezkakin nola banatu, desmigatu, eta beren saltzakin astuko dugu, eta oinarrian ez dio jarriko bakarrikan pulled porka jarriko jo, pizza normal batek emateun bezala, nola ez tomatia, tipulina eta asanaioak ordinikan moztuko jo, eta gero 5 gazta mota botako izio. 4 quesos motza gehatuko gaur. Eta hemen dakau, idia zabal, mozzarella, hemen dakau, hau da gazta txedarra, hementala eta gouda. Eta gero nola ez, gainetikan botako dio, 3 gilar pixka, labea sartu baino lehenuo, baitare oliba beltzak eta oreganua. Hoi bai, laberatuko deu, hoi gainean geho txerrila jarriko jo bai, eta geho gainean, labetik ateatakoan ja, botako jo albaka fresko, hau gauza errak, usaitu adezue. Hola biardik, albaka behin labetik ateatzekenian berdik freskua. Lehorra etotzeken albaka hori, hobeto hori perejila, nik lehorra etzete gustatzen, freskuan berdik gauzak, ez da? Zuen festivala bezala, ez da? Freskua eta sasoikua. Bueno, lanakin hasiko geha, nik orea jarriko den martxan, ingo jakenaek, nastu, hemen dazkaun, espezia guztiak, eta ingoek majau bat olioakin, bale?
Eta nola nahi deten aurren hau laberatu, ihungoa izemendik ateako ditu 8 ale, baratzurianak, eta tipula bi hauek baita eringo ditu garbitu eta Juliana moztuko eskia, bale? Vale, ados. Zuri, martxan jartzeko hori, emango izut, hau, eta hemen botako dugu olio txorrota da behar bat, bale? Ni hasiko nintzen aurrena freskuakin. Freskua hartuzak eskaia, bota, hori pixka txikitzen dut, eta gero gainuntzeko botako izkio, bale? Venga, hori zure kontu, eta nik esan bezala oreakin hasiko naiz. Bueno, noiz da festivala, ja berotutan itxoketa, noiz dek historia. Urtero egiten dugu maiatzean. Maiatzean? Eta, bueno, inguruko jai... Segunetan eruditzen maiatza urten, festivala. Da, 19 eta 20an. Barikuta zapazpira. Aurreko astean ere zorionak. Izabitu. Bai. Ospatzeko, ai ama. Bueno, esan dezue ostirala eta larun bata izateala, ezta? Zer topatuko dugu bai ostiralean da bai larun batean? Ostirala pentsatu eta arratzalde izaziko gala historia, ezta? Bai, arratzaldeko zazpirak inguruan edo. Bai. Eta, topatuko duguna, bada, bueno, musika hori argi dago. Vale. Eta gero, ambiente oso, bueno, oso polita, eta, azkenean jaialdi nahiko humila da. Eta, bai, normalean oso ambiente hona egon da, eta... Herrikoia. Hori da, eta jendea oso posi. Noiz hasi zinaten historionekin, noiz hasi zan? Guain zenbat urte hasi zinatela, aurrengo festivala, noiz izan zen? Lehenengo edizioa ingendun 19an. Vale. Eta zer dela, eta zer falta zan? Zer falta zan, festivala falta zan herrian, o zer bultatzeko, o zer dela eta hasi zinaten historiakin? Izin zan gehau, pues... Orozkon, juntetan ginen lagun batzuk eta beti berbetan eta neni gustauko jatan kontzertu bat, hau, musika hau, zer entzuten gendun, zer, ez? Eta, bueno, batek esan zauen, eta organizetan badugu festival bat, eta hola, hasi izan, eta... Hor dago herriko pertsona bat, berak badakin orden. A ber, aipatu zein da, hemen, gazte zer da, zuen lagun bat. Presidentea. Aka, el presi, guretzako da el presi. Bai, eta, berak, hori, eman zauen aurrera pauso hori, eta... Eta zuek atzetik helduta, ez da? Bai. Gustu askokin, ze ona. Azkenean bildu zuen, herriko jende musikeroa pizka bat, eta aurkeztu zigun ideia, eta, animatu ginen. Zue bion musikeroak zeatere bai? Beti da izan zeate? Gustatzen zaigu, gara nahiko frikiak, musikaren nahiko frikiak. Ze ona. Eta, bera izazen pizka bat bultzatzaile nagusia, edo... Vale, eta horren harira hasi izan, zeintzuk egon zian? Ze talde edo, ze gauza gehiago topatuko ditugu taldea zapar? Lehen urtea, egun bakarra izan zen. Egun bategaz hasi. Eta topatu genuena izan zen Kristo Neuri Zaparra da, lehen urtean. Hola izateko Euskal Herria. Bai, eta, hala ere, geunden nahiko, beldurtuta edo, baina, animatu zen jende asko, eta oso ondotera zen. Eta hortik aurrera, esan genuen, lehenengoa ondo joan da, jarraituko dugu honekin. Eta ze izatea, kalian izatea orduan, eurila ostakitaka zuen, o frontoian, hanbakazuen frontoi galanta gaine herrian? Egiten dugu Orozkoko, parkin handi baten, eta montetan dugu karpa bat. Karpa handi bat, bai. Bai, holako egun txarrak ekiditeko, ez da? Guk bada espada beti pinten dugu karpa, bai. Euskal Herri bateko maiatxa izin alda gorra. Kontu zabil behar da euriarekin. Bueno, eta aurten, ze talde topatuko ditugu? Zein egongo dira bertan? Dekogu egun bakoitzean 6 talde inguru, 6 talde inguru. Vale. Bai Australian eta bai larun batean, 5 eta 5 izango dira. Hori da, bai, gitxo gora bera, bai. Vale. Zuek, musikerua zeate, zuek egongo zeate talden batean? O holtza egongo zeate edo ze? Ez, egun horretan tokatuko zaigu izerdia botatzea, egun horretan, bai. Bueno, eta Australian, ze horretan hasiko hau? Zazpiak inguru edo. Zazpiak inguru. Dana karpa horren barruan, holtza baten gainean pasako dira bostaldiak, edo gune desberdinak egoten dira herrian, nola izatea? Aurten bai antolatu dugu zekintza ezberdinak, eta bai museoan eukingo dugu beste gunetxo bat, beste ekintza batzuekaz, itxaldi bat egongo da, erakusketa bat, eta gero herrian zehar kontzerturen bat antolatu dugu bai. Eta baskari herriko bat. Ja, goizetik sumatzeko, ambientea herri guztian, ze azkenean gure intentzioa da pizka bat ere, herri guztia sartzea ambiente horretan, eta hori da.
Eta jaialditik kanpo edo karpatik kanpo ere ekintzak egotea, ez hori da pizka. Hauek danak eitza bota, bale? Hautzak ondo, baina hauek bakoitzatik goia da txiki bat emango da, bale? Botako zu pixkat horrela, bai, goia kada bakoitzetik eta ja sustantzia emango dio, bale? Oso ondo, kamonea, monea. Sakarrontzirik edo badokagu emetik? Zer berdezu? Pilatzen ari zait hemen... Bai, hor bat azpilan dakazu ontzilla, organikoana, horrea bota. Oide, txukun eta garbi, oso ondo. Bale, ni batzu hartuko jaz, venga, lagunduko itonekin. Oso ondo. Eta beti talde handiak topatzen dio, ze talde mota topatzen dira bertan? Kanpoko talde etortzen dira, euskaldunak izaten dira, o... Gehienak batiko bat, euskaldunak izaten direz. Bai aurrek urtean ekarri gendu zala kanpoko... estatuko bi talde nagusi, 3 talde nagusi, eta... Zein izan zian, beti otea talde nagusi bat, pixkat horri indar hori emateko, pixkat bultzatzeko... Bai, saiatzen gara, Ze azkenean jendeak hori ikusten du kartelean, Claro, moitzeko jendia, ez da? Pixkat gure idea da ere, talde edo izen handiagoen azpian ere, edo haiekin jartzea talde humilagoak ere, gure zonaldeko taldeak, edo... Aurten zein izangoa? A ber, aurten potentena izan daiteke Zutagar. Zutagar? Bai. Gorosabel jauna, Bai. Hemetik ez egon zen, ez da? Nik zautzen jo, hemen di pasazane bai. Eta zautan ibiltzea, bueno, leheno gehiago ikusten dion surfiten da hola. Bai, surfista, bai. Rockero modernua. Bai. Eta hori ustea gaina surfian hasi gola, tximak endu zizkian ian. Arrebez, surferua beti tximakin. Aerodinamikoa. Bezarkadon biloak. Ea aukera dakaten juteko, egia zan, Zutagar da honian beti dago girua, Bai. Hombre, dara matxate urte asko ja, eta egiten dutena, oso ondo egiten dute azkenean. Eta horrek gaina eramangoik, bai, jende gaztia eta esain gaztia, bai, ez da? Eta esain gaztia, bai. Hori da, pizkat nahaztea ere jende ezberdina, ez? Azkenean, jaialdi asko daude bideratuta, roi oso konkretu batera, edo... Gure ideia da, egotea gazteak, jende esain gaztea, gurasoak, umeak... Claro, eta hori gaina herri txikila izan da, daneti da hola, nausi aiaiz, nausi. Guen bota olilua, masatxo bat intzak, eta ingo ekenadek txerriara gilei emango jok danetikan, bale? Alde guztitatikan, bale. Bueno, bale, eta Zutagarrei laguntzen, zein gehiago topatuko deuan, aurten? Bueno, harriak... Zutagar larun batean, ostialian? Larun batean. Larun batean. Enola esan dezue, barikoa ez, bestia nola guan? Zapatue, bale. Ondo, orduan zapatuan, zein gehiago topatuko dugu Zutagarrez gain? Herriko taldetxo batekogu, Zutik. Zutik, bale. Eta... Zer musika mota jotzen due? Nahiko kaineroak dira. Nahiko kaineroak dira. Apurbe hardcore estiloa. Ona. Eta gero ere, Bilbotik, haiek argentinarrak dira, baina Bilbon dara matxate urte batzuk kapsula, adibidez, ere 20 urteko ibilbidea dukateia, eta nahiko potentea. Bai, eta gero taldetxo hori nahiko lukiek ere bai, mungiako talde bat, olan oso, pizkat ezberdina roka izan da ere, beste rollo bat, bai. Eta gehiago esan, hau dan alotzeko, kiston lana izan beharek, bios gain zein gehiago zaudete hau dan lanek taldian hau dan antolatzeko. Lantaldean sortzi amar. Bai, sortzi amar inguru. Ni pentsatzen dut... Gero jende gehiago, Bai, Ni pentsatzen dut, holtzak, txosnak, beste, azkenian gauza asko lotu biharko dira, ez da? Bai, eta, hombre, esan dudan bezala lehen, hau bia, posiblea da, herriko jendeak ere asko laguntzen duelako, bai... Bolondrez asko zio gordun? Asko, Vale. Bai, eta edade guztietakoak. Bai, egia da. Bilera horiek erren gotu, ze jaten dezu amaiketakoan hori gauza lotzen aizaten nian. Zoze hongo, emai gainean jateko gauza ondo lotzeko, ez da? Normalean paperes beteta boten da, maia. Paperes beteta. Janari gitzi, egia esan. Eka txizla, ama. Bai, afaritxoren batu egin dugu, eta behin babarrun batzuk prestatu genituen. Babarrun eharrak, Bai, behin bakarrik, eta dara matxo 5 urte, oza, que... Bueno, hori gehiotan inbiarra, lagunak. Hemen gaina jateko jatzezunean gaina boindik eta bolondrez gehiago. Hori da. Igual hori behar zaigu. Vale, oso ondo, Emaiok buelta eta bezaldetik bai, emaiok. Eta hik hartuzak tipula guztia eta honea gota. Venga, ni botako ja baratzuria, hik tipula, hik aragila, eta hoi labian jarriko deu bere lanak iten. Txirreki txarraka. Vale, earki goaz.
Eta zuek zehose dut aldea egun hortan ez dakit, herri bazkaia edo zehose berezia, edo herriko tabernak eta egiten dituzela, kontu zela, honakin nigoa. Bai, herri bazkari bat egingo dugu ere bai. Bai. Eta hori, esan dugu moduen, goizean kontzertutxo bat, pixkat jendea animatzeko, gero bazkari herrikoia, eta ja arratsalde partean, jaialdiko hori ere mura joango da jendea, eta jazten da ja historia, hori da. Vale. Osa, herri bazkaria larun batian pentsatzea, ezta? Bai, hori da. Bai. Bueno, Bigote, nola zoazte? Nik baduk eta kontrolpean. Ea reindiu gaurkoan bai. Vale, baitu zaizu ezein gordun, Hemen dakau, tipula. Baitare, laranja zukua eta baratzurilla. Inbiar deuna da. Gatza bota. Hemen guztita bizak gauza tingoek, honea bota olio pixka gehiago, dana naztu, eta hori bota ingo jau barroa bai. Hemen gatza jarriko jot, alde hontatik, baita bestetik ere bai, lau aldetatik jarriko jau gatza, eta ingoetena da. Txilarrezko papela jarri eta laberatu. Hori bai garrantzitsua, txilarrezko papeli gabe sartzen badeu labian, denboa gutxio ningo zan, baina lehortu ingo zan gehiago. Orduan, komeni zaio txiliarrezko papela, orduan behak iteu kupula bat bezala, eta jungoa bere vaporekin da iten, tipulan vaporekin da dana xoabe, eta hola geldituko xamurra. Hori ekasuntua, ea reindek hemen. Hau, ingo ziotenak hemen gainetik bota, dana. Pule pork, jango zen uten olako guain modan dagoen pule pork. Jo jaten da olako, nina iztrazien olago. Kanpoan egin ditzenean, Kanadan eta jaten zuten asko olako... Hemen gutxiago, hemen ez dut asko jan olako. Oin gero eta gehiago. Bueno, jarriko dugu horrela, ikusiko zuen, labia jarriko dugu, 150 graduta, jetxingo dugu, esan dakua, blusian iteko. Astiro. Ez da temperatura basuan esaten duen hori 8 ordu, 10 ordu, basioan sartu da, baina bitarteko bat ingo dugu, bale? Labia sartuko dugu, eta bueno, zu esan dezu Kanadan da ibilizeala, Bai, Erasmusean. Erasmusen? Bai. Oide goi txolloa. Horia nivela, Oide nivela, Bai. Han jaten zituzten olako pulez pork eta slow roasted eta olako... Bai. Guantxe harrituko baitu gorren ari, zertan ibilia izenan. Eta holako gauza gustatzen baizeskik guztiat erreportai hau gustatuko zaikela. Ikusiko dugu nola prestatzen duen, eta ze gauza xamurra dan baoko, ogi hori, Bai. Ni kurruskaria balin behar, ondo, baina hola noiz benkare ezin hobe, guazen ikustean nolako aiteguen. Kaixo Joseba, gu Natxo eta Izea gara eta gaur mungiera etorri zarie Bekozue jatetzea ezagutzera. Sartu barrure! 2008ko abuztuan Natxok Bekozue jatetzea zabaldu zuen. Orain, 3 urtetxo beteko ditugu. Bekozuen jatetzean urban foota egiten dugu, baina maila gorenera eraman da. Hemengo berezitasuna zalantzandirik gabe hamburguesak dira. Iaz, adibidez, Bizkaiko hamburguesarik hoberenaren saria irabazi gendun. Guk egiten dugu ze, produktu guztiak etxean egindekoaz direz. Hamburguesaren ogia adibidez, egunero goizetik preparatzen ditugu. Eure kartan, pizka denetarik dekogu. Badekogu hamburguesak, baoak, pizzak, takoak, tebitzeak, kroketak, tempura eta alakoak. Eta orain ondo iruditzen bazaizue, errezeta gozo-gozo bat prestatuko dugu, geure bao kluba. Hemen gauz berriro ere Natxogaz, geure bao klubaren errezetaren osagarriak azaltzeko. Lehen da bizi badekogu hemen ogia, gure ogi gordina, ogi hau betetzen dugu perretziko eta oiazkoarekin. Gero, galaperra arrautzak dekoguz eta belaren txala da. Txilea, maionesa pikantea eta gazta freskoa. Lehen da bizi, ore gordina hartzen dugu, hau zabaltzen dugu eta betegarria jarriko dugu. Hau da, perretziko eta oiazkoa sartzen dugu gure baoaren ogiaren barruan. Baoak Koreatik datoz. Asia osoan fama handia duen ogia da eta janari laster modura kontsumitzen dira. Opila egina dekogunean, fermentazio prozesu bat jarraitu behar du eta geroago laurrumakinean jartzen dugu. Gurasiko aldaritza nazioartekoa izan arren, bertako produktuak ere erabiltzen ditugu. Behin ogia egosi ondoren, plantzan zingortuko dugu. Badaukagu gure baogia prest eta orain aurkezten hasiko gara. Baogia zatituko dugu.
Lehendabiziz, mahonesa pikantea jarriko dugu. Usain belarren entsalada jartzen dugu mayonesaren gainean. Eta orain, gazta krema. Galaperren arrautza, baoren gainean jarriko dugu. Eta azkenik, gatza eta txile apur bat jartzen dugu dekoraziorako. Eta listo, badekogu gure bao kluba. Bueno, Joseba, hemen daukazu gure gaurko platerra, bao kluba. Gaztatu nahi baduzu, badakizu. Hemen beko zuen mungian. Agur! Hau paisea eta hau panatxo, ze gauza eharra, Egia esan, eske, hola ite, ba hoiek sartzen dian bibokautan jata, sortzi guadaldia jan. Bueno, lagunak, bezarka dehar bat, eta jarraitu olako gauza goxo egiten, gu hemen jarraituko dugu, koxinatzen. Bueno, hemen txedakauna da, horea ja autolizia egin da, bale? Nik emango joke gurra, bale? Ikusi zuen, ni leheno indeten bazkarra da, nastu. Eta hemen nola magia egiten deun, honek ja ordu erdi badakar reposua. Ordu erdi reposo eta gero ja, horea ikutzezu eta ja ez du pehatzen. Ja indana da, irina hidratatu. Urak hartu ditu eta orduan guain ingo dugu lau bueltakin amasatuta utzi. Lau bueltago ikusiko zu minutu eta erdin, listo ukiko dugu. Ez pehatzeko, maiganian, behitu barruan nola zehonen, ze likatxu. Eta adibes ja behitu hau. Orduan, ingo zuna da, irin pixka bota, semola pixka bota, maigainea atea, eta pixka landu, bale? Pehatzen azten bazaik emendakak irina eta semola launtzeko. Bueno, eta hiri ondo ikusi ja labanakin, orduan jungo gaiz. Bueno, aurrena, zenaiu hori zuritukoek, eta makiltxotan ingo dek, bale? Oso ondo. Eta gero baitare tipulina, eta horra ja masa prespautak haunian da fermentatuta, jarriko dio bai osagaiak eta dana martxan jarriko du. Badakin gauzak gehiago bai antolatzen zuela, ez da? Ez da antolatzen dezuen gauza bakarra. Bai, hombre, azkenean urtean zehar ere, jaialdia esan daiteke dela gure ekintza holan potenteena edo. Baina urtean zehar, egiten ditugu kontzertu pixka txikitxoagoak, Orozkoko Gentilzulo kulturgunean. Gero ere, laster adibidez egingo dugu tailer bat, gitar jolentzako pedal bat sortzeko, eta holako txarlak ere egin ditugu, pixka bat, Eta sarrerak nun lortu aldia? Internet bidez. Orozkorrock.eus. Orozkorrock.eus. Horri aldian bertan topatuko ditugu. Edo bestela Goutiken. Goutik da, plataforma bat da, horren bidez saltzen dugu sarrerako, bai. Zenba kostatuko sarrera bat? Zer da, bat ostialeko bestialaun bateako bikoitza aldat hartu nola dikoa historia? 3 aukerak. 3 aukerak daude. Ostiralerako, larun baterako, edo bono bat. Edo bono bat, pentsatzen den merkeago bateako ala gaina, ez da, merezi gula. Bai. Eta atera dugu ere oferta edo moduko bat, taldeentzako, kuadrillentzako, bai. 6 pertsonentzako bonoa erosiz gero, badago, konbo berezi bat, egolako zerbait, eta pixkat merkeago ere ateratzen da. Ez dago aitzakirik. Ona, eta hau ze suposatzeu Orozko bezalako herri txiki bat entzako olako festival guapoa montatzea? Pentsa, Orozko bezalako herri tradizional bat eta txiki bat entzako roke jaialdi handi bat sartzea. Karo. Osa, montatzea, beti bai feriak bai, eta ardiak bai, eta bellak bai, baina festival bat olakoa, arroka. Ardietaz eta behiez arroka bai, baina roka, Oye, ikusi aldezu zeitxura, momentu batian, Bagoen hau ingo deuna da betu, ni ite jotena pixka borobildu, nola gero pizza borobila ingo deun, ja laguntzen diot horrela usten, eta utziko deuna da, aurrenengo fermentazioa egiten, ja boltsuan barruan. Kotako jo azpian, semola, bildurri gabe, semolak ez du lehortuko, gero gainak urruskari iteu, eta esperatzeko ditu, hola ite jo pixkat, eta ja, semola daka vuelta guztian. Hori behin dioten itxidura, behian jartzen dut. Vale? Zatikan bestela, gero itxidura hortetikan irikin goa. Orduan hemen guen jarriko dugu. Horrela xe, jarriko dugu. Trapuak ingainian, aiziak ez emateko. Zatikan okerrena masago izatea, guain aiziak ematen maio lehortu iteo, azalago hortze zaio eta etzaio komeni. Orduan jarriko dugu horrela xe, eta hemen dakak baietatxuan nabe gau pizkatxukuntzeko, bale? Hemen jarriko dugu, eta gazta mosten jarraituko.
Eta zuek, oinarritu zeaten beste jaialdin batian hau antolatzeko? O zuek egon da zaudete beste jaialdi bat antolatzen edo nola garatu ezu hau dana? Bueno, herritik hurbil badauzkagu, ez, Diman eta Areatzan eta... Eta Areatzan iten da hori beste jaialdi bat. Bai, eta egia esan, eredu moduan edo hartzeko, guretzako, izan ditu pizkat influentzia moduan edo... Laguntza bila juntzeate, esplikatu izue pizka nola izan da. Hori da, bai. Askotan nola izatea, ez da, dakinak da zikasi, berda, eta jain duna... Bai, así que... Ikusle moduan ere joaten gara, haien jaialdietara. Vale. Eta zuego lehin dezuen, no, area junta, hau herrira ekarri berdiu, pekatxiz la mar, ez da? Libretarekin. Aitzaki, ja, ez da? Jaialdi honetara goaz, hoi da, lanea goaz, hau deka, pikotia. Ondo. Earki goaz, Oin da, oire bai, txerrilepuare bai labian dakau, bere espezia guztiakin hemen prestatu dura launak, eta goaz, txerrik itxarrak aurraka, ezin hobe. Ingo deuna da, gero gauza faltazeguna txikitu, eta bagoaz aurraka. Lasa, gaur eba kauden bora. Igual guain erreportai bat ikustea jungo gea. Bueno, lehen da bizi esan, Orozkore bai jendean jakiteko, Bilbotikan zeituen iristea bertara, ez da? Bai, esango nagoen dauela Bilbota Gasteiz tartean, tarte horretan, eta bai, 15-20 minututan... Area jun alda. Gio, egun hauetako, bai jendea izan behartzaio, autoz ez bada eta garraio publikoan juten bada, hobeto, ez da? Autobusa dau, Orozkoraino, orduak begiratu behar dira, jarriko dugu web horrian eta Instagram kontuetan, eta bai dekoguna da trena Laudiora arte. Vale. Eta gero autobusa. Eta gero autobusa Laudiotik. Bai habilitatuko guzela parkin bat, furgoneten txako... Vale, autokarabanako, furgonetak edo loiteko kotxian. Camping gunetxo bat, gure dauen antxako. Beti, oidek, garrantzitsua, bentsat. Lokuluska egin, parkinean berbada, edo larren bate berbada, baina autua ez hartu hemen moskortuta gaueko ordu txikitan, ez da? Hoi da, beti bezala ondo pasa, baina ez pasa egin behar da, ez da? Eta ondo pasatzeko, txintxibili behar da. Eta bitartian jungo gana hori joaino, ikusiko zue Kaleta pizzeriara, eta jango deu pizza bat, prestatuko gaur ez deu jango, baina Moiarri pizza prestatuko bertan, ikusiko zue ze gauza, ikusi, guazen area. Kaixo Joseba, eguardion, hementxe hori jotik, ni Andrea eta Carmen nire ama. Kaixo. Kaleta pizzeria aurkeztera gatoz. Sartu barrura. Kaleta pizzeria taberna, orain dela 13 urte zabaldu genuen, zabaldu zuten, nire Izeba Lurdezek eta nire ama Carmenek. Bere garaian, nire Izeba Lurdezek 28 urte zituela horrela, Bakeiran entzan lanian, eta bueltatu zanen hortik hartu zuen ideia, eta amakin aurrena Zarautzean montatu zuen lehenengo pizzeria. Moiarri izenekoa, gaur egun ere martxan dabilela. Eta gero behanduxeago hemen Orion, Kaleta izeneko. Terraza handi xamarra daukagu, eta barrenean de bai 10 bat maitxo kontatzen ditugu. Taberna bezala lan egiten deu, dauzkagu tortilla pintxoa, bokadillo batzuk jartzitu goizian goiz, gero gilda batzuk eta txoixo egozia, eta friton batzuk edo horrela. Baina fuertena, gure plater principala edo importantena pizzak izango zian. Etxeko pizzak dira, hemen egiten ditugu hasiera-hasieratik amasadoran egina gero estiratu eta montatu ere bai, eta kalitatezko osagaiak erabiltzen ditugu beti. Gure kartan 18 pizza desberdin aurkitzen ditugu, eta hoiez gain entrantea batzuk eta frito batzuk ere bai. Bueno, orain heldu da momentua, sukaldera pasatzeko, eta Moiarri pizza izenekoa prestatuko dizuet. Ia gusta dezaizuen. Hauek dira erabiliko ditun osagaiak gure Moiarri pizza egiteko. Gure maza, etxen eginako maza, espinakak, txampiñoiak, esne gaina, baratxuria eta gatza eta piper beltza. Eta bukaeran botako diogu mozzarella eta gamba batzuk, labean sartu baino lehen. Lehenengo gauzen berdana da, maza estiratu eta forma biribila eman eta fina. Maza ez da beti berdina, baizik eta eguraldia eta temperaturan baldintzakin, batzutan gorrago, biunago, horrela ateratzen da. Normalian, honena, biuna izatea eta erabilgarria. Eskutan ez pegatzea, makinan ez pegatzea,
Masa egiteko erabiltzen ditugun osagaiak, irina eta beste gauz batzuk, bertakoak dira, ez dira kanpotikan etortzen. Eta gauzatxo bat esango izuet, nik pizzak egiten etxean ikasi dut, izeban laguntzaz eta aman laguntzaz. Behin masa estiratuta daukagula, moiarri saltxarekin hasiko gara. Berezitasuna daukana pizza hau da, sukaldatu egin behar dela saltza lehenengo. Olioa botako diogu, txampiñoia botako ditugu. Txampiñoia txiki egin da, baratxuri pixka botako diogu, eta behin koloria hartzen duenean, esnegainarekin joango gara. Katza eta peper beltza botako diogu pixka. Horrela, zaporea emateko. Behin txof egiten azten danean, espinakak sartuko dizkiogu. Moiarri izena datorkigu zauzko hondartzako harri baten izena delako. Pizza hau oso berezia dela pentsatzen dugu eta asko saltzen da. Ez da betiko pizza tomate basearekin juten dana, baizik eta esnegainarekin delako. Moiarri saltxa oztu ondoren, prozesua hala izango litzateke. Basea pintatuko dugu. Eta ondoren gazta, mozzarella gainetikan. Mozzarella gazta guri etortzen dugu barra handietan eta etxe bertan txikitzen dugu, ikusten duzuen bezala, dena etxean eginekoa da. Eta amaitzeko gamba gordinikan. Orain laben sartuko dugu, 3 minutu terdi, labea 318 gradutan daukagu eta 3 minutu terdikin nahikoa. Gure pizza arrakastazioena moiarriz gain, kapra izenekoa eta vegetala. Eta oso ondo dago jakitea erdi eta erdi daukazuela egitea, hola maien ez dago diskusiorik. Bueno, Joseba, amaitu dugu gure errezetarekin, eta dastatu nahi ezkero, bakizu nondik pasa. Kaleta pizzeria Oriora. Agur! Agur, Joseba! Ze pizza arrakite dituzuen, ama, egia zen hori jo hortxe dakau, zautzetik bakizue. Alto hori igo, bera. Eta egon da nago bertan, eta garra pizza, manexek esate izemiak, boazen aria pizza jatea, venga, boazen hori joa. Joan nion behin, eta beste behin, bai, gustau zitzaion, da bueltan junginan, egia zen oso goxoak ite ditue. Eskerrik asko, eta gurian jarraitu dira dugu. Bezarka ondiat, ikusi zuek guse, katxo pizza ingo deun gaur. Earra hemen, kiloko masakin. Hemen txedakau, orea, ja, arrotzen nahi dala, eta ingo deuna da, bueno, inola oso finibilia izen, ibai jarraituko berdinakin, bale? Botakoek guen irina etxik botako, bakarrik semola botako joko, bale? Bale. Ingo diaunadek, ez gaitu rodilloak inaziko, zeatikan luzatu ingo jau, ondo, baina ingo deuna da, lortu deun aizia kendu. Orduan, jungo gaituken adek, behitu, hemen jarriko deu, tabla gainean, bildurri gabe, semola getzio gaizki ingo, orduan, gainen jartzen deu, eta jungo aiz, pixkanaka irikitzen bihatzekin horrela, bale? Pixkanaka, hoi da. Ez, gauza da, aize guztia eskentzia. Orduan inberkenadek suabe horrela, bale? Aizea ez da dira jun guztiz, bale? Lortu deun aize pixkatori, mantentzen jungo gara. Eta inbiardekenadek hemen jarriko jau, osua tapatu bihardik ia, hola, borobile har bat ingo dugu, bale? Venga, hau, ire kontu. Eta hemen dakat, pule porka, ja esan bezera, 3 ordu onda labian, behitu nolatea dan, behitu ze gauza, eharra, nolako xamurra gehatu zaigun, eta hau, ik Josu ingoekenaek, nabek aurrena maigaineatea eta 3 korte eman, eta geho sardezkakin dana desilatxatu desateana, bale? Venga, zuen kontu, behitu tipura hausek karamelizatua gehatu zaigun, Zeine da. Zaila eharrare bai, Bueno, bau, ire kontu, ni usteet, oso xamurra hongo gala, behitu, ze gauza, Bai, ikusten da. Ikusten da, Ez dakit aguantatuko godan, probatu gabe, Probatusak, venga, probatusak, eta gatzan puntua falta bat zailo, pixka botako zio. Igual, beste zea bat... Beste sardezka bat? Bai, mesedez. Eldu, bai, sekaten bestia, barkatu, bakarra Mi esker. Venga, ondo giztak, txerrik itxarraka, ni jarraituko jate hau txikitzen, eta eharra pizza katxarroen goiauna. A ber, hemen gaur arrotu ingea pixkat, Katxarro eharra indi jau, hemen dikan 2 ateako zian baitare, Orduan baino, bueno. Uri jatea gustatzen zaigu. Hemen 3 gazte erraz jango jau hori, ez da? Bada espadan. Bada espada, ondo aiaiz. Bueno, bikote, eta zuek, hau pentsatzen dut ez dala zuen ogibidea, ez da? Ez, hau hobi edo... Hobi bat, izan laike? Bai, gu honetatik ez gara bizi. Hau eskenean da, gure afizio bat, eta bai. Eta, bueno, zein de zuen ogibidea, zerta dedikatzen zeate? Bueno, ni zuiltzaian az. Zuiltzailea? Bai.
Eharra. Lanbide gogorra, baina polita aldi berian, ez da? Bai, polita eta... Gustoa. Plaza badakazu, ez da erresa izaten, ez da? Nik dakator lagun bat lortu nahian, goain atea berdu egaina dakala, esamin bat, ez dakizen bat atea berdiala. Bai, gogorra eta luze iten dana, Eta gaina nekatu iteu burua, ez da? Hor zaude, baino ez zaude ziur. Bai. Txema denbora zoaz ja lanen bertan. Nik urtetxo bat ingo. Vale. Gitxi, baina... Nun zaude, segunetan... Zaian nabil. Zaian zaude? Vale. Lehen urtean geharra gertatu, hor zaian zea zutia, bai, putxeretan gaina justu, no? Bai. Ope, hanen goitzan buru belarri, ez da? Bai, gainera izin zan nuda osoa, porque... Bai, telebistan agertu zala... Pusketa bat. Zatitxo bat, baina... Uda osoan zehar euki gendu zen olako zute... Zute putuak eta... Katxiz nama. Egia zan, bai, horra askotan... Ni alusinatzen dena batzuk zu emate jola jendia, bendilla eta naita eta ni hori hori izaten da kasu gehienak olakoak izaten dira. Ja, estripua eukideu kotxe eta naita eukideu, ez dut ulertzen. Estripua alin bada... Zua ezer gertatzen, baina gero gertatzen danean... Ja, aladek, bueno. Hortako zaudete zuek gutan hori laguntzeko, ez da? Bueno, eta ire kasuan, Josu? Ni nabil... Itzulpengintza lanetan eta, argitaletxeren batekin ere kolaboratzaile moduan. Pizkat literatura gauzatxoak egiten eta, hor gabiltza. Liburuaren mundua da pizkat nire historia. Eta musikan nondikan sartu zaizue orduan zuen musika? Musikeruak zeat ere bai zuek? Bueno, instituto garaian hasi ginen lan apurbet hori, instrumentoak, musikeroak izan gara nik uste dut betidanik, txikitatik, baina instrumentoa jotzen eta institutoan ez, eta, Ze jotzen dezue, ze instrumento jotzen duzue? Ni perkusio, bateria. Bai, Bai. Hoi burrun daiteke harra, horreta. Bai. Eta ire kasuan, Josu? Ni hasi nintzen txikitan trikiagaz, soinuarekin. Baina, ja urteekin joan naiz probatzen gitarra eta olako... Sekia taldetxoa da kasuela, ez da? Nola deitek taldean izena? Zer baita zuen parre? Bezala deitzen da, ganorabakoak. Hasi ginen jotzen apur bat, Orozkoko jai batzuetan, igual ferietan eta olangoetan, ez zauelako igual kontzerturiko musika, kintxariko ez ezer, eta igual joten dugu zeo zer ambiente, ambiente adoteko. Eta holan hasi ginen, hasi ziren deitzen, eta... Eta hemen zuek jode zuen bertako festivalean egon batian? Ez gara sartzen kartel horretan. Zeatik anez? Estiloagatik. Ideia da jendea etortzea jaialdira. Gojotzen badugu, ez da egiten. Ia izi xeleria edu. Bueno, hemen ikusi zuen bi aukerak, hemen bat da. Ibaiek luzatu duna, eta hau da, bestia geneukana prestatuta, zeatik angoen itxoen berko gendun, beste ordu erdi berroi bat minutu, ikusi zuen, azten dala pustutzen, mamia ia bere beste xarma bat hartzen du, eta hemen jasiko geha osagaia gainean botatzen, bale? Oso ondo. Bueno, Ibai, ia ziai tomatiakin, bale? Hasiko gaitu tomatiakin. Botako jok, goiara bat eman goiat. Eta, gehiegi gabe, askotan gertatzea tomate gehiegi botatzen deunean geho, masai kosta iteza jo egostia. Orduan, botako dio, baina neurri jan, bale? Eta hori, oidek, ingoik nasketa, baina ja, zatean aloloko. Aloloko, denarekin, ez da? Eskinako zaporiak hartzeko, eta tira fin-finak ingo izkiago, bale? Oso ondo. Bildurri gabe horrela, fin-finak ingo ditugu, bale? Oso ondo. Hau egila esan, lehen indu pamba horietako baten barruan sartzeko, Eta holan ere, Eta holan, arroz pizkatekin, Egilaek. Bueno, nik hasta moztuko, eta jarraituko dugu hemen. A ber, zuen egunerokotasunean, zeite zuen egun libretan, gustatzen zaizu ez dakit. Musikeroa baki baseatela. Ez dakit mendizaldiak, edo surfistak, edo txirrindularik, ozertzeaten. Niri eskalada guztetan eta mendie. Vale, ados. Mendizaldia, eskalada. Eta eskalada, guztetan. Vale, eta zeiten dek eskalada mendin librian, edo gaur egun modalidade asko zede, no? Bestia nola ditu bulder, nola dituko hiek, indarrakin ite buena da motxak, hori da, bai. Esplikatu pizkat. Nik danerik apurbet. Gehien bat soka guztetan jata, baina bulderra eta egiten dut. Bai, Ona. Eta ire kasua, Josu? Ni,
Pixka bat, egunaren arabera, igual egun batean mendibuelta bat egitea. Igual cinefilu haiz, o etxekilat, o... Musika ere, nahiko ematen dio, egia esan ere bai, denbora libre daukadanean. Eta noizean behin ere joaten naiz hauekin eskalatzera, baina haien mailan ez nago ni, Ibeian gelditzea izoka usten, bazpare. Hori da, ez gertatzeko. Hori ere bihar da. Ondo. Bueno, eta hau etzekian nola izatean. Ia aurtengua itxi, hemendik 15 egun gelditzen diala azteko, gaia urrengo urtekoak inaztea zeten martxan, nola izatek historia? Normalan usten dugu deskantxo bat, baina holan izaten da, bai. Bukatu eta urrengoa gazasi. Bai, ez da. Eta noizko bukatzen dezue lotzen dana? Ia urte guzti erdi txintxilik ibiltzen da bukara arte edo lotzen dezue desente askar? Nahiko margen handia daukagu, gustatzen zaigu guztia denborarekin lotuta. Gero azkenean, olako jaialdi batekin presarekin ibiltzen bazara, gero gauzaz onak lotzia zaila da, ez da? Eta zerbait komplikatzen bada, denok jartzen gara urduri eta hor datoz arazoa. Ekusten dezue betire bai... Esaten dana beste proposamen bat, hor bada, bertan bera gelditzen dana, o beste, o plan B, esaten dan hori, prestatuta ukitzen dezue? Edo zuek zeate plan B. Plan B, improvisatzea, bizka bat. Bueno, hemen txe, betu, ja, hori ere bai botako jau, nik bai 2 jarra pixka botako jat, bota txerriak bai, hori nola pizza horrena dan, bota hola eskuakin pixkat, bai, txukunago ingo eskuakin, hobeto botako ezu. Hori da, pixka solte utziko deu, hola ezin hobe, bota berdeuna da mozzarella de bai, gaztak bota ditugu ja laurak, falta zaigu 5. Ze itxura hi, nauzi. Earra egiten nahi gaitu gaurkoan. Earra, pule pork pizza hi. Egia esan, 2 aldi zindet bizitzan. Behin inun, da ikaragarri gustau zitzaiten, gero beste behin bai, eta etxian iten deu, pule pork ogitartekua. Bestia normalian bao kinda, bestia kinda. Historiak initeu, baina guk etxian ogitarteko normala olakoa, ezin hobia. Bueno, ingo deuna da, falta zaiguna da. Bota oregano pixkat, harreko izio oliba batzuk. Hemen irurontzako nahikoa baziok, Justo ibiliko gara. Justo ibiliko gara. Segun zen bagara gardo baka honez, ta? Ondo. Tipulare bai. Eta hori bai, esan deuna, albaka freskua botako deu, labetik ateatakoan, Hau, ez diok egin jarreko la pixkat. Haure gertatzea askotan... Dekorazioa eta ikutu bat emateko. Hori bai tipula gordina eta jartzea nian asko, gero ura botatzen hastea, eta gero kosteite zaio pizza egitea. Bueno, hemen ez da osagai gutxi jarri deula, Ez. Janaria ez da faltako ez. Egila esan, earra indio gaurkoan. Bueno, labera goaz, itxon biharko deu labian itia, eta segituan gatoz bueltan, Guantxe arte. Bueno, lagunak, hemen txakao, earra pizza indeuna, Beitu, behagin gogo, olio pikante bat segundu batean, eta zu albaka ostuak eskuakin puskatuko dituzu, beitu, Pipermin gindila kaiena bat, olio pixkatekin, ikusiko zuen. Hoi, beti ondo tortzea pizza batei, ez da, Pikante pixkate, Kusu aldezu ese katxarro indeun hemen, Joder, nahi. Errindu gaurkoan, bai. Bueno, bikote, sarrerak, nun esan dezue topatuko ditugula sarrerak? Gure webgunean, irubebikoitz, @oroskorrok.eus, edo bestela zuzenean jarrita, Googleen edo interneten wautik oroskorrok ere, zuzenean horrezteka dago, osea que... Osagan topatuko dugu. Hori da. Gero bertan egunean, bai. Egunean bertan, sarrera gabe alkoan jun, ez da? Bai. Topera ez da hongo, leku gabe gatuko gea? Eskerrak. Espero dugu ez etx. Bai, señale hona, ez da? Espero dugu baietz. Esatean bezala, luxury problems, no? Venga, bota horrela pixkat. Hola, horiek ustetzen momentuan puskatuta. Eta geho, pipermin olejuare bai, botako dio gainetik horrela. Txura ona, Bueno, lagunak, esan dakua ondo pasa eta ez pasa. Festa garra izango eta... Eta jaialdira joteko... Outfit. Orozko rock festa galanda. Eskerrik asko, bikote. Hori, ondo pasa, esan dakua berriro, ez pasa. Pixka pasako.
Agur.